Kaixo denoi, hementxe gaude beste minere Lea Artibain eta Mutrikun aste osoan gertatu diren albisten nabarmenenak errepasatzeko. Gaur otsaiaren 7 da eta hasi egingo gara. Arpidedunek babestutako saioa. Itsas denboralea kalte handiak eragin ditu Lea Artibain eta Mutrikun. Lekeitiotik Mutrikura arte, olatuek gogor astindu dute kostaldea. Pasealekuak, moiak eta lokalak txiki-txiki eginda lagaditu itsasoaldiak. Abisu horitik alerta laranjara salto egin genuen joan den astean, eta alerta laranja zena alarma gorria izatera pasatu zen. Itsas tenporaleak 7 metro baino altuera handiagoa zuten olatuak ekarri zituen Lea Artibai eta Mutrikuko kostaldera. Ondorioak gogorrak izan ziren, hasi Lekeitiotik eta Mutrikuraino. Lekeition, ekaitz elkartea zuntxitu zuten olatuek eta moilan ere kalteak eragin zuten. Mendexan, ondorioak gogorragoak izan ziren, Karrazpioko pasealekua txiki-txiki egin zuten olatuek eta bidea ondoratu egin zen. Ondarroan, dikeak olatuei eutsi bazien ere, Arrigorri hondartzako moila apurtu zuen denboraleak. Arrigorri hondartza eta Mutrikuko Saturraran pasealekua lotzen dituen arbide ere guzti zuntxitu zuen denboraleak. Horretaz gain, Ondarroako alde zaharrean ere, Artibai ibaiak gainez egin zuen, eta urak hainbat auto harrapatu zituen. Lokalak eta dendak ere ez ziren itsasgoratik libratu. Eta Mutrikun beste horrenbeste gertatu zen portu inguruan. Saturraran hondartzako komunak txikitzeaz gain, Mutrikuko portuko pantalanak eta igerileku berriko inguruak ere guztiz hondatuta geratu dira. Eta Domekako alarmaren atzetik, asteon, bigarren alerta laranja egonda. Ahoa zabalik, itsasoak oraingoan ere erakustaldi eta ikuskizun ikusgarria eskaini zuen, herritarren harridurarako. Defentsa abokatuak auzipetuen defentsa egin eta gero, 26/11 sumarioan auzipetuta dauden 40 gazteak sententziaren zain geratu dira orain. Auzipetuen artean Gaizka Likona eta Zuriñego Genola lekeitiarra daude. Azken saioan Martitzenean izan zen eta 7 ordu iraun zituen. Luze jo dute 26/11 sumarioko saioek Espainiako Auzitegi Nazionalean. Hilabete luzeak eta gero, azkenean Martitzenean amaitu ziren saioak. Azken lana auzipetuen defentsa abokatu Kepa Mantzizidorrek egin zuen Martitzenean. 7 ordu iraun zituen azken saio horrek, eta ordu guzti horietan auzipetuak hantxe egon ziren guztia entzuten. Likonaren kasuan, berea ezen etxe bat miatzera joan zirela eta zergaitia azaldu ez zutela adierazi zuen defentsa abokatuak. Gogenolari dagokionez, abokatuak azpimarratu zuen haren kontrako froga bakarra bilera batean parte hartu izana zela. Orokorrean, 26/11 sumarioko gazteei, 6 urteko kartzela zigorra eskatzeko argudioek oinarririk ez dutela salatu zuen defentsak. Saioak amaituta, orain gazteak, Likona eta Gogenola barne, sententziaren zain geratu dira. Alfonso Zenon abokatua auzipetuen aulkian jarri zuten eguaztenean Bilboko auzitegian. 2010 urtean Ondarroan egindako atxiloketen aritik dator auzia. Atxilotuek hala eskatuta, abokatuek atxilotu egindako torturen erantzule, orduan herrizaingo zailburu zen Rodolfo Ares zela esan zuen. Eta injustu horrexegatik kalte moralak egin izana egotzi diote Zenoni. Ertzainek torturatu egin zituztela salatu zuten 2010ean Ondarroan atxilotutako 7 herritarrek. Eta euren abokatu Alfonso Zenonek tortura horiek komunikabideen aurrean mairatu zituen. Bada adierazpen horiek abokatu auzipetuen aulkian jartzera eraman dute. Zenonek garai hartan herrizaingo sailburu zen Rodolfo Ares egin zuen torturen erantzule. Eta Aresek kalte moralak egin izana egotzita, Zenon auzitara eraman du. Epaiketa 4 urte beranduago eginda, eta bateko eta bestekoek orduan esandakoa berretsi dute. Aresek 15 hilabeteko kartzela zigorra, inhabilitazioa eta eragindako kalte moralak ordaintzeko 15.000 euro eskatzen dizkio Zenoni. Etxebarriko udalak 2014ko aurrekontuak onartu ditu. Orokorrean iaz baino diru gutxiago egongo bada ere, udalak gizarte zerbitzuen eta kultura sailetako aurrekontuak handitu egin ditu. Aurrekontu orokorrak EAJaren aldeko botoekin onartu ziren. EH Bildu kontra bozkatu eta aurrekontuen onarpena atzeratzeko eskatu du.
2014 urterako 1.106.510 euroko aurrekontua dauka Etxebarriak, iaz baino, ia 112.000 euro gutxiago. EAJaren aldeko botoekin eta Bilduren kontrakoekin onartu dute diru partida. Herri aurrekontuetako parte hartzeko prozesua zabaldu duela eta emaitza jakin arte aurrekontuen onarpena atzeratzea eskatu zuen Bilduk. Jeltzaleek ostera aurrekontua onartu beharra zegoela azpimarratu zuten. Orokorrean, gizarte zerbitzuak indartzea izan da aurtengo aurrekontuetako helburuetako bat. Horrela ba, kapitulu horrek 5.000 euro gehiago izango ditu aurten. Kultura sailak ere gorakada eduki du diru partidan. Horrela, iaz 54.000 euro edukitzetik, aurten 58.000 euro edukitzera pasatu da kultura saila. Inbertsioetan ingurumenean egingo ditu udalak hainbat aldaketa, eta konponketei dagokienez, giz lokalizazio geografiko sistema esarriko du aurten udalak. Etxez etxe eta aterikate olez egitera atera ziren Martitzenean Leartibaiko eta Mutrikoko herritarrak. Baserritar edo arrantzale jantzita, bertokoek ohitura zaharrak ez dute baztertu nahi izan, eta beste behin ere kalera atera dira kantuan egitera. Makilen zintzarri hotza entzun zen Martitzenean Leartibain eta Mutrikun. Dotore jantzita aterikate, urteroko ohiturari hutsik egin barik ibili ziren kantuan ume gazte eta nagusiak. Goizean, eskolen txanda izan zen batik bat. Arratzaldean ostera, taldeak eta elkarteak atera ziren kalera. Kantariek lurra esnatzeko makilakadak ematen zituzten bitartean, herritarrak diru ematera gerturatzen ziren taldeengana. Beste behin ere, Santageda bezperak kaleak girotu ditu Leartibain eta Mutrikun. Baina oraindik ez da amaitu, ze bihar zapatua Berritxuko kaleak lorez eta kapelez jantziko dira barriro be Santari eskean. Eta Ondarroan be, kantaizo orfeikoek eguerdian kalera aterako dira makilekin, jakina. Zuhaitz landare eta baserri tresnerien azoka egingo da bihar Markina Semenen. Guztira zuhaitz eta landareen 14 mintegi eta nekazaritza alorreko 10 egongo dira bihar Markina Semenen. Azoka goizeko 10etan zabalduko ditu ateak. Urtero modura baserri tresnak eta landareak ikusteko eta erosteko aukera egongo da zapatuan Markina Semengo zuhaitz landare eta baserri tresnerien azokan. Zuhaitz eta landareen 14 mintegi egongo dira salmenta zuzena egiteko, eta Leartibai eskualdeko baserriko produktuak erosteko aukera ere egongo da. Nekazaritza talean 9 dira Markina Semenen egongo diren ekoizleak. Ardi gaztadun ekoizle 2, ahuntz gaztadun ekoizle 1, ogia eta gozogintzako ekoizle 2, eztegile 1, txerrikietan ekoizle 1, ahatekietan ekoizle 1, hortuarietan ekoizle 1, eta basarri lanabesen saltzaile 1. Bestalde ekozain ekologia taldeak, taloak eta eskualdeko sagardoa zein txakolina saltzen jarriko ditu. Horrez gain, joaten direnek taloak egiten ikasteko aukera edukiko dute. Tailerra batez ere umei begira antolatuko dute. Eta asteburuari dagokionez asteon Ondarroara eta Markina Semenera joko dugu. Izan ere bihar Ondarroan Eneko Etxaburu preso politikoaren aldeko futbito txapelketa egingo dute herritarrek. Markina Semenen ostera umeentzako antzerkia egongo da. Batean edo bestean entretenimendua ez da faltako. 22 taldek parte hartuko dute bihar Eneko Etxaburu preso politiko ondarrutarraren alde Ondarroan egingo den futbito txapelketan. Partiduak goizeko 9:30 hasiko dira Ondarroako Zaldupe eskola publikoko patioan, eta 11etatik aurrera kiroldegiko kantxan ere bai. Ekimenak egun osoa iraungo du, eta bertara gerturatzen diren herritarrek jateko eta edateko aukera izango dute. Horretarako txosna bat be ipini dute antolatzaileek. Markina Semenen ostera bestelako hitzordua egongo da. Pantzart antzerkitaldeak bihar arratzaldeko 5:30 boli bili boli umeentzako antzerkia egongo da ikusgai Uagonen. Ikuskizuna 2 urtetik aurrerako umei zuzenduta dago, eta 40 minutuko iraupena dauka.
Gaurko zausia izan da dana eta albistegiagaz amaitzeko zorion agurrei egingo diegu tartea. Beraz jarraian aste guztiko zorion agurrak ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, datorren barikoan barriro ere zuekin egongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzue Hitzaren papereko edizioan eta webgunean ere informazio argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik asteburuan auki eta datorren astera arte. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, da musuak zuretzako. Zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek betetzera, aita mata senideak zoriontsu zera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera, maitasun loreak zuretzako ekartzera, maitasun loreak zuretzako